Ze gonbidatu ona gaurkoa Euskal Herriko entrenatzaile pertsonalik ezagunena eta onena ere, bai esan egingo du, ez da gaur hemen gurekin dagoelako. Biba Iñigo Vicens! Aupa Iñigo! Arratsaldeon! Ongi etorri! Arratsaldeon! Onena, ongi esan dugu, ez da Iñigo? Onena. Onena, hori ja norberak esan bira, baina neuk ez dut esango. Onenetariko bat. Neuk ez dut esango. Iñigo, zu onena baldin bazara erantzuna izango duzu. Xabik eta biok, hementxe pasatzen dugu Miramonen egunaren erdia baino gehiago. Etortzen gara 11 erdiak aldera, 8 erdiak aldera egoten gara gutxi gora bera. Gu forman jarri gaitezke, posible da hori? Bai, nik uste baietz. Bai? Bai. Goizean goiz esnatu. Danotak hau, geure eskusak eta batzunak handixau bat ibesti, baino, baina nik uste kirola etxi minimo bat izan bidela. Igogailu hartzen duzu Miramonen? Ez? Batzutan bai. Bai? Hortxe, Batzutan bai. eskaileretan, Bai, nik uste dan aldala. Berak esaten da bena ibilitxe bai izango, eta askotan jente bat ala, batzuk ez da dakarre bizi aktibo bat, eta beste atzut dakarre ordu beteko kirola bakarrik, eta 23 ordu geldirik, da hori be, arazo da nitzako. Hori ere ez da ona, ez da? Bizitza sedentaixo baten, da ordu bete etxena bai kirola bakarrik. Hori ere ez da ona. Nitzako izan bide... Gure kasuan, adibidez, izan beharko luke goizean edo iluntzean, zuk non nahiago, goizean lehenbiziko orduan, ala 8 aurrera? Nik neuk, beti jan aurretik, neuk. Ordu batak, ordu bisak aldera, oitxuna zelako, jentik... Baskaltzen da ordu horretan, nik entrenaten, ez? Normalin jentik kirola etxen da benin, ni aktibo naz, ez dut etxen ere kirola. Baina gomendixoz esan biko ganetzun zuri, beti goizez. Goizin kostaten bara, atzalego 8etan... Are gehiago. Atzalego 8etan inoek ez dago etxen. Eta, Iñigo, zure sasoian egoteko adibidez, guk egunean zenbat ordu entrenatu beharko genituzke? Asko, Iñigo. Helburuaren araberaian. Heltzeko sasoi horta. Ja, bueno... Ikusteak bizitza aktibo baten mantentzen, danok egon albiko ginen edo onbiko ginen. Aktiboan li badauka, baina gero kirolik ez. Eta minimo bat ongi egoteko, zer, astean... 3 minimo. 3 aldiz. Nitzako aste barrun, 5 egunetan 3 minimo. Ze horbe askotan esaten dugu, junaz, 2 bidar, 3 bidar, 3 bidar junza, baina hile bat hartuko baden duen, 12 egunetan kirola indozu eta beste 18 egunak zer. Zein duzu, noski. 3 egun kirola itxea juti ondo da, baina bizi aktibo bat bakazu, bizi aktibo bat, eta 3 egun, ordu bete gogorren internetan, edo 2, edo, segun ze kirol gustaten gatzun, ez? Da gero beti zaten, gustoko kirola ixati. Ez ixati modan dan bat, ez ixati bestik eitzen daben bat, gustaten batzu mendire juti jun mendire, gustaten batzu korrikan etxien korrikan, gustaten batzu eskuz ibiltzi frontoin, ibili, baina ibili. Kirolarekin gozatu, ez da? Gozatzeko. Derrigortasun punto bat ez eukitxi beti. Iñigo, lanean jarriko zaitugu pixkatxo bat. Bai. Xabi eta biontzat, ze plan prestatuko zen euke? Adibidez, zenbat egun astean? 3 minimo, goizetik, eta puru bat estutu albarot, engonan baraurik. Baraurik, gainera. Wow, hori jagilegi, 3 eta baraurik. Gozari hori irabazteko horrekin. Bueno, ongi? Zeko saltzen dugu eta askanen gorputze bizkata palanka etxen da, ez? Jaten dugu eta... Aurretik. Aurretik egin, da gero ja gozaldu nahi zune, libre. Goizeko 8etan. Alba da, bai. Adibidez. Bai. Eta zema demora, saio bakoitzean? Hori intensiaen arabera. Ez da bardine korrikan nengo bazen duen, ero sekul espazioen korrikan nengo duen, igual, 5 korrikan, 2 oinez, 5 korrikan 2 oinez, ordu erdik inaiko, baina oinez etxe basuz bakarrik, nik uste 4 minutu ordu bete, ordu eta laurden. Gardela, ez da? Bai, eta etxinengo bazen duen, askotan 20 minutukin intensiade altutan, nahiko eta sobera. Orduan, ariketa klase desberdinak? Ekorrika izan daiteke, edo igeri izan daiteke, edo etxean ariketak egin ditzakegu. Eta gainera aldatzen bazu, igual gaur igeri, bixarre etxin. Hobeto? Bai, ze gorputze ez da oitzen. Ongi. Orduan metabolismo hori beti dabile burruka horretan, ez? Zu beti oitzen zaz, askanin urtete zuen baten ordu bate, korrikan eitzen da, jota, gorpuz guzti txikitxute. Hain kamin jute, agujetak, ez? Baina gero heltza momentua jautxu itzen zaz. Orduan hori ordu ja izan biko zan, ordu eta 10. Da gero ordu izan biko zan, ordu eta erdi. Orduan askotan, niri gustaten gazta, ez oitzi beti egoera barreina. Bueno, gaur hau eta bixar zehatxik ez hau, eta gaur hau eta hau bixak batute, jokatu bixak. Eta esan duzu, etxekoan intensiadea gehiago jarri ezkero, denbora gutxiago ere, bai? Etxeko izardia desberdina da? Kanpokoa baino? Ez, izerdixe beti, izerdixe. Nahi noan esan, etxine kirola,
ez duzulako ordu bete oinez etxin, etxinengo zendun, ez dakit, konfinamentu nahi dugu, ez? Logelako zatitxo horretan. Barpi hori. Hori da, burbisa dengo duen, ero fresiño batzuk den duen, ero eserialdi batzuk, eta hor bihatzezunera, jiterara, ez? Intensiade altutan ibiltzi, eta bizkorreta asko, eta deskantzu murriztu. Orduan sartzen zehaz, neke punto, ez? Taupadak igotezu, eta oinez igual ez duzu hainbeste. Orduan, bisaki gustaten gaztan, ez nahi itzotzen bakarrik honeaz edo bakarrik honeaz. Denporak itxi bakazu, eta 20 minutorako oinez edo etxin, zentaia gehitzen da burpi batzuk eta, hobeto etxin, 20 minuto oinez baino. Bueno. 20 minuto aldapan, hobeto lauin baino. Bueno, gaur zerbait ikasi dugu, burpi. Ikasi dugu. Baina nera mari ez diot esango burpi egiteko, beste zuzea oinez ibiltzeko, edo lako zerbait ez. Edo bestelan egokitzu hileik ez bai. Adibidez eskatzeko, zukaldeko maixan eskuk ipini eta hainkakin egin salto hori, da gero gora, zukorrein dozun jumping jacks hori izango zen burpi izan bukaeri. Jumping jacks zine? Jumping jacks ageitzen zartu zaz. Hori izango da jumping jacks. Ara, orain bakizu. Hori izango zen, auriketa bat hori, zura mantzako zego gizien. Amatxo, apunta, etxean ingo edo elkarrekin, pim, pam, pim, ja. 20 minutito. Inigo, beste ekimen batean ere buru belarri sartuta zaude, triatloia maite du. Hori da. Ezta? Kontatuko diguzu zer den hau? Ni besta izelan sartu nazen, egiz esan. Askotan sartzen naz olako lekutan, da ez da izelan. Gio ezin atera, ez da? Bai. Eta gero gaina esazten momentutik nik erabiltzen filosofi hori, eguneko bat eta 89. 89ak erronka hori esazten nire etxeko, ez? Triatloia maite dut erronka horren barrun, 89ak esateman, ez dakazu denpora gehiago. Ez entrenateko, ez erronka baten sartzeko. Eta eguneko batak esaten ban, ja badai engotena, dorrek erungozta entrenamentuta, erungozta bizikleti hartzela ostabe igerixan, eta erronki izan da, 18 astetan triatloi bat eitzeko gai, ez dut esango triatleta bat izan, baina etxe zatxuen ara, prestatu triatloi sprint bat eitzeko horretan, gaur datuk eta eskatute, barai, egun pertsonatik gora ja erronkan sartute da zena, guztire, bigarna dau, eta guztire 200etik gora, 200 pertsonatik gora pasan urtin da urten, triatloi bat eitzea bultzatu da benak, erronka horrekin, bat neu, ze beste lan ez neban nengo, ez zegoan nire burun triatloi bat eitzi, eta, listo, triatloin hone triatloi. Lekeition izango da, ekainaren 18an triatloia. Hori da. Eta 18 aste ditugu prestatzeko. Hori da. Eta asterokundak hau, entrenamentu plana, erronka horretan, Hektor Llanos ekipinitxe, euskeraz dana, euskaldunana eta euskaldunontzako, eta ni neu izan, motivazio puntu horrekin, ez? Eta sare sozialetan pilpilean dago giroa, ikusko dugu? Begira nola duen sare sozialak. Hau bagaixo, enala gutxi proposatu jaten erronka ero baten ingurun hitzaitean ator. Gauza da, otsailaren 14tik hasita, hau da, Valentin jaunaren egunetik hasita, 18 astetan zehar entrenatzen aituko naizela, triatleta bihurtzeko. Triatloia maite dut egitasmotik erronka bat luzatuzten, eta san, 18 astetan 0tik hasi, eta 18 astetako plangintza bat jarraitxuz, ekainak 18 arte, Lekeitioko triatloin parte hartzeko. Ekainak 18an Lekeitioko triatloia iten bukat. 750 metro igeri, 20 kilometro bizikletan eta 5 kilometro korrika. Nik lehen gortiari nun. Pizka sufritu nun. Azkena bukatu nun, baina bukatu nun. Alare, aurten, beste aukera bare bai emangoa. Ekainak 19an Donostiko super sprint triatloia itia. Hau da, 750 metro igeri, 10 kilometro bizikletan eta 2 kilometro terdi korrika. Gure erronka zu triatleta bilakatzea. Zure erronka, gure entrenamenduak 18 astez jarraitzea. Helmuga, ekainaren 18an zure lehen triatloia egiteko prest egotea. Langintza ezberdin bat jasako duzu, prestatu nahi duzun distantziaren arabera. Animatu, 18 astetan triatleta erronka egitera. Era bat doan, otsailaren 14ean ikusiko gara. Zatoz! Tira, erronka martxan dago. Haze erronka. Bai, otsailaren 14ean hasi zen, baina hasi gaitezke gu orain demagun? Edo ja berandu da. Ez, alda. Oindi badago. Bai, nik gaina ipintxot horre klikateko eta jenti sartzeko, eta bai, ni hor nabil danai. Nik aldoten danai, ja neu sartu naz da,
aldoten jente geixena bentzate triatlo egitxeko asmo horrekin, eta bai, jenti badabil. Gaina Lekeitioko triatloian giro izugarria dago. Bai. Bi kanpotikan ikusiete ez dut parte hartu, baina bai laguneak parte hartutela eta nire... Parte hartu dezakezu aurten? Ez dakit ba, baina... Adibidez, zerotik hasi daiteke? Zerotik hasi daiteke? Hori prestatzen? Bai, nik uste gaina helburu ixerala ez. Bultzada bat emoti kirola etxen ez daren jentintzako, eta zerro beto erronka baten sentitzi, gaina telegrameko talde bat da horre, danon hartin xaxiaten gazena, zeo beto ez. Nintzako kirola etxi erreza da. Triatloi bat ez neukala burun. Baina ez da benak sekule kirolaen, ikusti erronka baten barrundala, eta bueno, adin eta, ez, nivel ezberdin dago jentidala, horrein ikustela zeitzutxen da bela. Baita, kirolaz ari gara eta aipatu zulen ez da dena euskaraz da, beraz euskara sustatzeko ere balio du honek. Bai, eta nik uste behar hori irakauela, ez? Gaur egunin gaina bat ez begeixa. Kirola oso erdaldun dute da, ero ingles dute, eta beti zetun duena, ez? Ni alegintzen az, euskaraz espada, ingeles espasaten, bigarren hizkuntzi kiroline ingeles ebiltzi inoiz iztot esaten alegintzen azentaia bat ez erabiltzen, eseri aldero eskuat, neuri bilikot eta espada atzerriko hizkuntza bat, eta atzerriko hizkuntzi biliko garot, kanpotiko orokorren eixati, eta bai, nik uste triatloian egitasmorik handixenetako bat horiela, ez? Euskalduna ingurun eta gaina euskeraz. Ez da gauzetan euskaliztu izan, baina bai euskeraz, erabilera hori. Triatloitik egingo dugu salto bat Fit Camp, edo ezagutzen duzu Fit Camp? Fit Camp, yes. Zera Fit Camp? Nik uste biltzen diala kirola egiteko, ez da, zer alako zerbait. Zera kalean edo? Jau izan zen, Amerikarrerara bainungo ez gym, ez lokal, ez kalin entrena, elementu barik, geure gorputzaz, eta hor, ez dakit zuerti da, baina gu zuerteko izan ginean, ze nik alixan eman pandemia garai horretan lanin jarraitzu, jenti hoitzu nebalako fit erara entrenaten. Elementu barik, orduan jente guzti hori, nik etxine pandemia guzti jarraitxurot fit erara entrenaten, eta egiz izan, ez dut birri izan gym bat, edo autokargekin, eure gorputzaz, eta Amerikarrerara izango zen. Inolako diru sarrera bat bestu zubira entrenateko, ez da bi. Kaleko tramonkuluk eta geure gorputze. Gorputza. Ez dago aitzakiarik. Eta gorputza esan duzu, baina jendea fit kanpatera apuntatzen denen edo izena ematen duenean bertan, zein izaten da helburua, fisikoki indartsu egotea edo itxura mantentzea? Bueno, ni itxura sali bebanaz, ez dut esango esetzik, baina askanin lotuteruz. Konturatu barik etorten da itxura hori. Nik uste lehenengoko egoitzapena izango zela, lehen zeo zeitzi. Aldanik eta jente geixi mugitzi, bigarna izango zen zeuk ikusti hobeto zazela egunerokun, ze kirolak askanin eguneroko horretan laguntzetzu, nahi barik, eta ia hirugarrena izango zen konstanti basa, denpora jakin baten eta luzaro, baina horretortzen da ez, fizikude, kontsekuentzi bat. Gaur dakasun fizikude, atzoindako gauzan araberako fiziko bat. Eta bixar nahi bazu bezat euki, kirolak erungo zaitxu, helburu bat izan alda, baina ez da helburu txikixena. Bentsat gaur ez duzu lortuko. Azte betin bez, eta hile betin bez, lehenengoko hile izan gora, lehenengo hobeto sentitzen asegunerokun, egun ez da hain luzi, berrepente kirola etxizute, igual nekatu, neke puntu handi batea azten zaz kirola etxen, eta ordu betera zaz, asko sobeto, esaten dan dopaminak eta horrek segregaten dizen gauza guztikin. Nitzako helburu lehen da, jenti mugitzi, eta venga, aktibo gon da, fiziko helduko da. Hori gero? Bai, elske heldu ingo da. Etxe mozu helduko da. Ez paso etxen, beti errenka, beti azten. Hasi eta maitxu, hasi beti azten. Hori Fit Camp, dena den mende honetako hitz ezagunenetakoa, crossfit. Izango da, ezta? Baina lehen da, guk ere gure taldean badakigu crossfitari buruz zerbait, ez? Lau ari dira crossfitean. Esango dugu izenak? Beste? Gure erredakzioan crossfitean dabiltza Jon Amutxastegi, Gontzal Dorron Soro, Amaia Aranegi eta Nerea Arakistain. Ondo daude, Laurak, ondo. Bai, ondo daude. Ez dakit noiz hasi ziren, orain dela ez aspaldi zeaholko emango zeniek, gazte horiei? Jarraitzeko, eta ingurun dakarrena eurekin juteko entrenatea. Biurri pari gaina, aprobatera. Baize, lau horiek dira, gero baude beste 22 edo beste 25. Hasi. Bai. Beti azten. Ez cross eta ez fit. Bueno, arraunlariak ere baditugu. Egia, arraunlariak ere badira taldean. Arraunlariak ere, bai. Nik uste crossfitak, hemen Euskal Herrian kirola berez itxen da. Bai, apostu kontun edo arraun edo beste egora askotan. Eta crossfite Ameriketatik dator, nik uste gelditzeko datorla.
Modan dagoera, zalantzarik gabezta. Bai, herri kiroletan ere sartuta dago, ja? Bai, eta herri kiroletan da bien jente asko marka asko betu dau, ez harrixe o beste herri kirol batzuk egin, baizik eta gehitxute, ez? Crossfita gehitxute. Gainera, bi aldeko norabidea egin du, badira herri kiroletatik crossfitera joan direnak, eta alderantziz, crossfitetik herri kirolera etorri direnak, pentsa. Bai, da hor nik beti izaten, da roge da marka bat crossfitan mundun eta strongmanak egin da hor sartute dan marka bat da, eta horrek eman dokumental oso aberazgarri bat geure alde, esaten baia crossfit hor euskaldunak eta Ameriketatik etorri zin, ona, guia etxen gendule olako zehoz, ez? Txingak eta esne hortatik tinetatik etozela, eta etxe eman crossfitakin, hor beste atzu, eguazen olako zehoz erreitzen, ez? Bizi guztien egon dia hau etxen da, kriston dokumentala. Da hor du nintzako, etorri de Euskal Herri eta... Baina jende gaztearen da, edo zen adinakin jun gaitezke? Nik uste ez tala adinik. Egokitu egin daiteke ez da, azken finean, ez, edo? Bai. Intensia eta karga nabera, tekniki hona da bitxartin, kargak eta intensia mantendu eta... Iro eta pikurtetik orako, o masterrak ikustezu konpetitzen eta... Ni neu bezna hor maian. Inigo, testa azkar bat egingo dugu, zurekin. Guk galderak egingo izkizugu, askotan pila aukera emango izkizugu, eta zuk bat edo beste aukeratu behar duzu. Vale. Prest zaude? Aldote salto, bai? Hau ez da crossfita. Hau ez da crossfita. Erantzuten ez baduzu buseers bat. Burpiz bat. Burpiz, hori. Hasi gara. Lehen da bizikoarekin. Inigo, ze kirol ez duzu inoiz egin eta egiteko desiratzen zaude? Ez duten, haue izotzine botaten dana eta... Kurlina! Hori zoragarria da! Ez duten segule. Eta probatuko zenuke? Bai. Zera itasuna daukaten, eh? Ez dut ulertzen. Izu izango zinateke garbitzen ari den hori? Bai, aurreko baten ikusinan, holan, hemen katin botamen zoze holako bat, eta hoxen gone ban. Bai, egia. Zugarria. Bai, Maialen, testa azkarra da, eh? Bai. Tira, guazen, urrengoarekin. Zein da egiteko gehien gorroto duzun ariketa? Burbiza. Burbiza? Bai. Bat. Euren hartin bat, bera. Eta gogokoena duzuna? Gogokoena? Igual eurak eskuatak. Aire eskuat. Aire eskuat. Bai. Zer da hori? Sentaria bat airera. Marra gari. Hori egero ingo dugu. Eserialdi bat. Eserialdi bat. Bai. Ongi. Urrengoa. Non nahiago parte hartu, Ironmanean edo Euskal Pentatloian? Pentatloian. Abai, Batu da bai. Ze ona? Abai, Batu da bai. Honek elkarrezketa baterako ematen du, eh? Ematen du. Urrengo galdera. Bai. Bueno, urrengo galdera. Konkisen kapitain edo atletikeko prestatzaile fisiko, zer nahiago? Atletire jogo nintzen. Bai? Bai. Pixka pentsatu duzu, eh? Bai, nik uste goziaz eta ni ez nintzen ondo ibiliko. Hori gogorra. Kapitaine gogorri biliko nintzen, da gaina bilatu itxen dabe horre... Egia da, hobeto bestea. Atletixan egon nintzen hor, bigarren lerro horretan da, nahi xot. Bai. Azkena, triatloia prestatu ezkero, nork bukatuko luke aurretik? Maialen Artzailusek edo Xabier Zukiak? Lasai. Zu lasai esan behar duzuna. Lasai. Nik uste igaixan dakixenak. Igirixan dakixenak, zu bakizu igirixan? Orduan nik esango dut Maialenek irabaziko. Bai, uste duzu baiet. Bai, hori da garrantzitsua triatloian? Nitzako garrantzitsuena, eta nik ez da asko, Nitzako garrantzitsuena bizikletan. Ze iguale, igaixan 30 segundo asko da, bai, bizikletan aldapa bat 30 segundo. Bai. Aldo zu errekupera. Baina igaixan ez dakixenak asko sufritzen da. Orduan gero bizikleti hartzi, igaixan ez dakixenak, Xabi, esaten du ezitotzeko. Bueno, nik igari egiten badakite. Baki guztu joaten zarela, baina, oraindik ez zaitu ikusi. Berak irabaziko ban. Hori...